honako albiste hauek utzi dizkiguna. Nafarroarentzako pentsio sistema publikoa eta berezkoa eskatu dute ehunka lagunek Iruñan pentsionistak martxan eta sasoia elkarteek deitutako manifestazioan. Maiatzaren lehenari begira labek, lan, bizi eta herri duinak aldarrikatuko ditu. Nafarroako manifestazioa Iruñan izanen da eguerdiko 12etan. Enrique Maia hautatu dute UPNren Iruñeko alkategai. Adituek deklaratuko dute gaur auzitegi nazionalean Altsasuko gazteen aurkako epaiketan. Eraso homofobo bat salatu dute Iruñan Sanduzelaia auzoko festetan. Iruñako udalak berehalak gaitzetsi du erasoa eta adierazpen bat onartu dute. UPN abstenitu eginda. Bi lagun hil dira lantzen auto batek eta autobus baten arteko talkan. Iruñeko udalak prozesu partizipatibo bat abiatu du hiriko emakumeen etxea diseinatu eta sortzeko. Talde gorritxoak golik gabe berdindu du Madrilen eta atzera pausua eman du igoerako kanporaketetan sartzeko lehian. Astelehen honetako albisteekin hasteko Nafarroarentzako pentsio sistema publikoa eta berezkoa eskatu dute ehunka lagunek Iruñan egindako manifestazioan. Espainiako gobernuak pentsioen alorrean egin duen kudeaketa arbuiatu eta Nafarroarentzako berezko pentsio sistema publikoa eskatu dute ehunka lagunek Iruñan pentsionistak martxan eta sasoia elkartek deitu duten manifestazioan. Manifestazioa atzo eguerdian irten zen udaletxe plazatik pentsio sistema publiko eta berezkoa lelopean. Toki berean amaitu zen mobilizazioa, Alde Zaharreko kaleak zeharkatu ondoren. Bukaeran adierazpen bat irakurri zuten. Elkarte deitzaileek salatu dute 2011ko eta 2013ko pentsioen erreformek estatuko sistema publiko hondatzen ari direla. Erreforma horien ondorioz pentsioak murriztu egin direla nabarmendu zuten. Pentsioen sistema publikoa defendatzeko bi erreforma horiek salatzea ezinbestekotzat jo dute. Pentsionistak martxanek eta sasoiak neurriak eskatu dizkio Nafarroako gobernuari, Nafarroak gizarte segurantza eta babes sozial sistema propioa izan dezan. Horrez gain, 1.080 euroko gutxieneko pentsioa eta kontsumorako prezioaren indizearen araberako igoera galdegin dituzte. Maiatzaren lehenari begira labek, lan, bizi eta herri duinak aldarrikatuko ditu. Manifestazioa eguerdiko 12etan izanen da Iruñan. Bizitza erdigunean jartzea, hori da lab sindikatuaren helburua aurtengo maiatzaren batari begira, Imanol Karrera idazkari nagusiak esan duenez. Horren harira aurtengo leloa, lan, bizi eta herri duina izango da. Nafarroako manifestazio nagusia Iruñekoa izango da eguerdiko 12etan Gazteluko plazatik abiatuta, baina horrez gain beste hainbat mobilizazio ere eginen dituzte Lizarran, Tuteran, Altsasun, Tafallan eta Donezteben. Labetik maiatzaren lehenean zabalduko dugun leloa lan, bizi eta herri duina izango da. Guretzat ezinbestekoa da bizitza erdigunean jartzea eta gure lan baldintzen alde borrokatzea. Bi helburu nagusi izanen ditu maiatzaren batak. Lehenik eta behin eraldaketa soziala lortze aldera mobilizazio soziala indartzea. Bigarrenik, eraldaketa burujabetza prozesuarekin lotzea. Langileriari maiatzaren batean kalera ateratzeko deia egin diote. Beraz, maiatzaren lehenan bi helburu nagusiki landuko ditugu. Lehenengoa izango da eraldaketa soziala lortzeko mobilizazio soziala indartzea. Horretarako ezinbestekoa da borroka sindikala, prekarietateari aurre egiteko lantokietan borroka egin behar dugu eta laben aldetik aipatu behar duguna da jada martxan gaudela
lantokietan eta gatazkak eta konfliktuak piztu egin ditugula lantoki ezberdinetan. Adibide batzuk jarri behar ditugu, adibidez Herriberan Huertas de Peralda labetik egiten ari garen lana. 6 ordizkari lortu ditugu eta enpresarekin ja harremanetan gaude, gatazka bat sortu dugu lan baldintzen alde. Gauza bera egiten ari gara metalean hitzarmenarekin eta gamesan ere bai. Eta amaitzeko ere aipatu behar dugu Berskan lortu ditugun emaitzak. 3 delegatuetatik 3 atera ditu labek, feminizatua eta prekarizatua dagoen enpresa batean, eta hori da datozen egunetan indartu nahi duguna. Labek Lab borroka sindikalean dago eta Lab grebak eta gatazkak sortzen ari da, aipatu dugun bezala eraldaketa soziala lortzeko. Eta bigarrena izango zen eraldaketa soziala burujabetza prozesuarekin lotzea. Agerian dago zen olako involuzio politiko, sozial etortzen da Estatu Espainoletik, eta horren aurka burujabetza prozesu bat martxan jarri behar dugu, ezkerretik burujabetza behar dugu, ahalmena behar dugu eraldaketa soziala lortzeko, eta hori da ere maiatzaren lehenan lortu nahi duguna. Beraz, Nafarroa osoan mobilizazioak antolatuko ditugu, eskualdeka, mobilizazio nagusia izango da Iruñan, 12an Gaztelu plazatik, baina ere mobilizazioak egongo dira Lizarran, Altsasun, Tuteran, Donesteben, eta hori da indartu nahi ditugun mobilizazioak, animatu nahi dugu langileria kalera ateratzeko, eta argi dugu maiatzaren lehenean inflexio puntu batean sartuko garela prekarietatearen aurka eta eraldaketa sozialaren alde. Politika kontuekin jarraituko dugu aurrera. Enrique Maia hautatu dute UPNren Iruñeko alkategai. 79% lortu ditu Maiak eta Maria Kutzek berriz 19% lortu du. 2019ko udal hauteskundeetarako UPNren Iruñeko hautagaia izango da Enrique Maia. Igande honetan izandako primarioetan 79% eskuratu ostean. Maria Kutz hautagaiak aldiz botoen 19% lortu du. Parte hartzaileen 1%ak zuriz bozkatu du eta beste 1% boza baliogabeak izan dira. UPNko baten bidez jakinarazi duenez, 556 eskualde afiliatu zeuden deituta boza ematera. Afiliatuek bozkatzeko aukera izan dute igande honetako goizoko 10:00 eguerdiko 2 arte, Iruñeko 3 errege hotelean. 2016ko apirileko batzarrean onartutako aldaketari esker, udal hauteskundetako Iruñeko hautagaia aukeratzeko UPNek primarioak egiten dituen lehenengo aldia da. Adituek deklaratuko dute gaur Auzitegi Nazionalean Altsasuko gazteen aurkako epaiketan. 15 bat aditu daude deituta deklaratzera, Guardia Zibilen eta haien bikotekideek salatutako erasoaren harira. Gaur astelena 2 guardia zibilei eta horien bikotekidei ustez eraso zioten 8 gazteen aurkako epaiketaren 6. saioa egingo dute Auzitegi Nazionalean adituen deklarazioekin. Hala, gaur deklaratuko duten adituen artean Guardia Zibilaren inteligentzia zerbitzuko 2 kide daude. Txosten batzuek alde hemendik eta ospa mugimenduen jarduera Guardia Zibilaren aurka egiteko jasotzen omen dute eta akusatuek mugimendu horien esanetara zeudela diote. Aurreko astean Auzitegi Nazionaleko epaimaiak froga gisa onartu zuen 2016ko urriaren 14an ETBk Altsasuko frontoian hartutako irudiak. Irudi horietan Adur Ramirez ageri da, arropa ilunekin jantzita eta ez kamiseta gorri batekin bere kontrako akusazioen aipatzen duen moduan. Era berean epaimaia frogatzat onartu zuen Iñaki Abad auzipetuak Koiska tabernaren kanpoaldean grabatu zuen bideoa. Guardia Zibilaren sargentuak eskuka da eman zion bideo hori grabatzeagatik. Javier Royo Altsasuko alkateak ere deklaratu zuen egun horretan, Oiok herrian terrorismoa edo kale borroka izatea ukatu eta neurri gabekeria judiziala salatu zuen. Oioren esanetan, udalak biktimei babesa emateko adierazpena egin zuen lehenbizi eta ondoren auzian izan den neurri gabekeria judiziala ikusita akusatuei eta haien familiei laguntza eskaini zien. Eraso homofobo bat
salatu dute Iruñan Sanduzela auzoko festetan. Iruñako udalak adierazpen bat onartu du eraso hau gaitzesteko. UPN abstenitu eginda. Iruñeko Sanduzelai jai batzordeak jakinarazi duenez, bi gizonezko gaztek eraso homofoboa salatu zuten ostiral gauean. Auzoko festetan marikoiak oihukatu dietela adierazi zuten. Auzoan era horretako erasorik ez dela onartuko adierazi zuten. Horrez gain, tabernariei eskatu zieten lokalak ixteko arratsaldeko 8:00-etatik 8:40 protestarekin bat egiteko. Iruñako udalak ere berehala gaitzetsi zuen erasoa eta adierazpen bat onartu zuen, geroa bai EH Bildu, PSN, Arantzadi eta Ezkerraren aldeko botoekin. UPN abstenitu egin zen. Adierazpen horretan udalak babesa agertu die biktimei eta inoiz haien sexu joerearengatik jazarriak sentitu diren guztiei. Udalak bere konpromisoa berretsi du, sexu eta genero aniztasunarekin zerikusia duten erasoak desagertarazteko, baita LGTBI komunitatearen segurtasuna hiriko esparru guztietan hobetzeko ere. Udalak maskulinitate menperatzailea ezartzen dituen eredu heteropatriarkala aldatzeko beharra azpimarratu du. Eredu horrek erasotzailea babestu eta erasoa jasan dutenak erruduntzat jotzen dituela ohartarazi du. Deserosoak zaizkien jokabideak eta jazarpena onatzera exigituz festaren edo ohituren aitzakian. Udalak herritarrei eskatu die ez ditzatela halako gertaerako arkabean pasatzen utzi. Eta ez behar baten berri eman behar dizuegu orain, bi lagun hil dira Lantzen izandako istripuan. Auto batek eta autobus batek aurrez aurre jo dute. Bi lagun hil dira Lantzen trafiko istripuan. Auto batek eta autobus batek elkar jo dute aurrez aurre. Talkaren ondorioz bi pertsona zendu dira. Hildatokoetako bat 74 urteko gizonezko bat da autoko gidaria. Bestea 28 urteko emakumezkoa da eta ibilgailuak erretiratzekoan aurkitu dute haren gorpua. Istripua 10 zauritu eragin ditu gainera, horietako 3 larri zaurituta daude. Egoera larrienean dagoena Baztanesa autobus konpainiako gidaria da. 54 urteko gizonezkoak traumatismoa du bularrean eta utzita du txorkatila, baina osasun zerbitzuei jakinarazi dutenez, haren bizitza ez dago arriskuan. Gidaria autobusean harrapatuta gelditu zen eta erreskate lanetan atera behar izan dute ibilgailutik. Istripua 10:25 gutxi aldera gertatu zen autoa kontrako noranzko errailean sartu zenean. 12 bidaiari eta gidaria zihoazen autobusean une horretan Iruña Elizondo eta Donostia arteko bidea egiten duen autobusean. Ezbeharraren lekura joan ziren suhiltzaileak, mediku talde bat eta foruzaingoa. Foruzaingoak orain ikerketa abiatu du gertatutakoa argitzeko. Iruñako udalak prozesu partizipatibo bat abiatu du hiriko emakumeen etxea sortu eta diseinatzeko. Iruñeko udalak prozesu partizipatibo bat abiatu du hirian emakumeen etxe bat diseinatu eta sortzeko. Ekimen honek toki fisiko eta simboliko bat eskaini nahi die hiriko emakumeei norberaren ahalduntzetik ahalduntze kolektibora eta sare ahalduntzera igaro daitezen eta hiriko elkarte mugimendua eta mugimendu feminista indartzeko testuingurua sortu nahi dute. Iruñeko emakumeak emakumeen etxearen diseinuan parte hartu dezaten, udalak prozesu partizipatibo bat abiatu du, 6 eztabaida saioz osatuta eta apirila maiatza eta ekainean gauzatuko dena. Eta kiroletan Osasuna playoff postuetatik urrunago dago Alcorconen aurka berdindu ostean. Osasuna golik gabe berdindu du Alcorconen aurka bigarren mailako 36. jardunaldiko partidan. Gorritxoek beste atzera pauso bat eman dute igoerako playoffetan sartzeko borrokan. Madrileko taldea erasokor zelairatu zen eta abagunea argirik sortu ez zuen arren arrisku sentsazioa eman zuen Osasunaren ate ingurura. Gorritxoek eutsi egin zuten lehen minutuetan, baina ez ziren abaguneak sortzeko gai izan. Lehen zatian bi taldetako batek ere ez zituen gola sartzeko aukera oso argiak izan. Alcorconek izan zituen abagune argienak. Bruno Gamaren jaurtiketa oso gutxigetik kanpora joan zen zutoina urratuta eta 35. minutuan Nonok gehiegi baloia lodatu zuen Sergio Herrera atezainaren aurrean. Osasunak izan zuen bigarren zatiko lehen abagunea, baina Roberto Torresek erdiraketak ez zuen errematatzailerik aurkitu. Ondoren Alcorconek erantzun zuen aukera oso on batekin, baina Sergio Herrera atezainak eragotzi zuen gola gelditu on bat eginda.
Neurketa parekatua izan zen hasieratik amaieraraino, baina 74. minutuan Osasunak izan zuen gola sartzeko aukera bikaina. Kikek ordea ez zuen asmatu Atezainaren aurrean egin zuen errematean. Azken minutuetan bi taldeak saiatu ziren garaipenaren gola sartzen, baina bietako batek ere ez zuen gola egiteko aukera argirik izan eta lehia berdinduta amaitu zen. Goazen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Goizean goiz zerua tarteka lainotsu egongo da, behe-lainoekin eta ondoren partez lainotuta geratuko da. Arratsaldean bero lainoa garatuko dira eta baliteke zaparrada txiki ertainak eta trumoitsuak botatzea, egunaren bukaeran. Norabide aldakorreko haizea ibiliko da, ipar osagaian nagusituz. Temperatura maksimoak gutxi jaitsiko dira. Astearte goizean lanbroa, zeru laino gutxikin egongo da, goi lainoekin. Egunaren bukaeran ugarituko dira, baliteke goizaldean zaparrada trumoitsuren bat botatzea, hego osagaiko haizea ahula ibiliko da. Egunaren bukaeran haizea ipar-mendebaldera egingo du. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimoak nahiko igoko dira. Apirilak 23 gaur astelehenak goazen egunak utzizkigun albisten errepaso egitera titularekin. Nafarroarentzako pentsio sistema publikoa eta berezkoa eskatu dute ehunka lagunek Iruñan pentsionistak martxan eta sasoia elkarteek deitutako manifestazioan. Maiatzaren lehenari begira labek, lan, bizi eta herri duinak aldarrikatuko ditu. Nafarroako manifestazioa Iruñan izanen da eguerdiko 12etan. Enrique Maia hautatu dute UPNren Iruñeko alkategai. Adituek deklaratuko dute gaur auzitegi nazionalean Altsasuko gazteen aurkako epaiketan. Eraso homofobo bat salatu dute Iruñan Sanduzelaia auzoko festetan. Iruñako udalak berehalak gaitzetsi du erasoa eta adierazpen bat onartu dute. UPN abstenitu eginda. Bi lagun hil dira lantzen auto batek eta autobus baten arteko talkan. Iruñeko udalak prozesu partizipatibo bat abiatu du hiriko emakumeen etxea diseinatu eta sortzeko. Talde gorritxoak golik gabe berdindu du Madrilen eta atzera pausu eman du igoerako kanporaketetan sartzeko lehian. Eta hausi izan da dena gorkoz, bertzerik ez, mila esker zuen arratagatik eta astelehena izan. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.